Maizterrek batzuetan afaria ere etxeko egongelan egiten zuten, eta halakoetan itxita geratzen zen egongelako atea. Baina Gregorrek laster etzi zuen atea ireki gabe. Irekita egon zen gauetan, ere ez zuen aprobetxatu eta familia hartzeke bere gelako sokorik ilunenean egoten zen etzanda. Behin batean, baina garbitzaileak pixka bat zabalik utzi zuen egongelako atea, eta hala egon zen arratzaldean Maizterrak sartu eta argia piztean ere. Aitaren, amaren eta Gregorren garai bateko lekuan eseri ziren mahaian, eskuzapiak zabaldu eta labana eta sardezka hartu zituzten eskuan. Segituan, azaldu zen atean ama, azpil bat haragirekin eta atzetik arreba, azpil bete patatarekin. Janariari lurrun sendoa zerion. Maizterrak beren aurrean ipinitako azpilen gainean makurtu, jan aurretik dastatu nahiko balituzte bezala, eta hain zuzen ere, erdian eserita zegoen eta beste bien gainetik zegoela ematen zuenak azpileko haragi zati bat moztu zuen. Zamurra zegoen edo berriro sukaldera bidali behar ote zen egiaztatzeko. Ongi iritsi zion eta urduri begira egondako ama alabek arnaza hartuz egin zuten irribarre. Familiak sukaldean jaten zuen. Dena dela, sukaldera joan aurretik, aita egongelan sartu eta kapela eskuan zuela, burua behin makurtuz inguratze zuen mahaia. Denak batera zutitzen ziren Maizterrak, beren bizarrerako zerbait xuxurlatuz. Bakarrik geratzean berriz, ia erabateko isiltasunean jaten zuen. Gregorri bitzia iruditzen zitzaion, jatearen soinu guztien artetik hortz murtzikatzaileak entzutea. Gregorri erakutsi nahi baliote bezala hortzak behar direla jateko, eta mazaile zurrik ederrenak ere jai daukala hortzik gabe. Ni ere goze naiz, zioen Gregorrek berekiko kezkati, baina ez gauza horiena. Maizterrak asetzen eta ni hilzorian.